Bai, tresa bat egin
Oh!
Mira, viento. Aún queda. Bueno, a ver, Ibai harpatu du. Orduen, Ibai orain harpatu du, bera da damunauzi. Harpatu behar du damunetxeko andre bat. Eta nitxikera neskero mutuko damunetxeko andre bat. Norra dugu, neskero mutuko zineteko. Beñate? Orduen, beñaten etxe dagateko, orain damunauzik harpatu behar du damunauzien laune. Laun bet. Beste lagun bet. Ez, beñate. Beñate, biek. Ibai, bazazi beñaten etxea, norekin ez? Ez. Bai, baina pertsona bat, damunauzien laune, bat, zure laun bet. Baina horrek izte beñat. Ibai da damunauzi. Bera aukeratu behar du damunetxeko andrea gehi damunauzi lagun bet. Eta gero damunetxeko andreak aukeratuko du bere lagun bet. Horrei aukeratuko. Ibai damunauziek aukeratuko damunauzien lagun bet. Vale, eta orain beñatzen bera dela damunetxeko andrea, eta aukeratu behar du lagun bet. Damunetxeko... Badun eskatzen. Nahi duena. Nahi duena. Botan eskak. Beñateko Ibai, Beñat. Ibai. Txagun bitartean. Orain momentu enten pertsona bat aukeratu behar da. Vale, orduen, Ibai, mira. Argazki betez? Edo ez da argazki? Ok, bai.
Venga, a ver, patu lauek, patu da monausia laune, da munetxeko Andrea, da munetxeko Andrea laune. A ver. Navarra. Aimar, ezkendu.
Jackie, mancho, mancho. Jackie, mancho, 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 mancho. Jackie, mancho, mancho. ¡Sorry,